0-12 urte bitarteko seme-alabak dituzu? Eta bereien ingurunea, bereien unibertsoa euskaldunagoa izan dadin nahi duzu? Bada bideo hau, zuri zuzendutakoa da. Izan ere 0-12 urte, ze adin polita, bereiekin jolasteko, bereiekin gozatzeko. Aurkikuntza garaia da gure seme-alabentzat. Eta beraiek deskubritzen ari diren mundu horretan euskarak leku egokia izan dezan, eta euskara bizipozarekin lotu dezaten nahi balin baduzu, ona aholku batzuk. Lehen aholkua, dakizuen euskara transmititu konplexurik gabe. Zuek dakizuen euskara hori eman, alik eta modurik osotuenean, alik eta modurik aberatzenean. Eta alakoren batean, utxuneren bat edo gabeziaren bat somatzen balin baduzue, basaiatu hori konpontzen eta ikasten. Izan ere, etxeetik euskara osoa eta aberatsa jasotzen duten haur horiek dira ondoren euskara gehien erabiltzen dutenak. Eta esan dakoa, momenturen batean ikusten balin baduzue hankamoz geldatzen zaretela, esan dezakezue aldu zuen bezala edo erderaz, baina gero konpondu, itzuli euskarara eta saiatu hori hobetzen. Bigarren aholkua, euskararekiko motivazioa landu. Gure seme-alabek nabaritu behar dute, sentitu behar dute, jakin behar dute, guri euskarak axola digula eta guk nahi dugula beraiek euskaraz egin dezaten, hori transmititu behar da. Motivazio hori heldu egin behar zaie. Eta zuen euskara maila mugatua balin bada, adierazi, azaldu, esplikatu zergatik den mugatua, baina hala ere zuentzat oso pozgarria dela beraiek euskaraz egin dezaten. Eta bide batez, bai batzuk eta bai bestek, zuen euskara maila hobetzeko. Hirugarren aholkua, hizkuntza arauak modu jolastian transmititu. Zer ikusi, ure ikasi. Aurrek hizkuntzarekin batera, hizkuntza erabiltzeko ditugun ohiturak ere jasotzen dituzte. Ikusten baitute norekin egiten dugun eta norekin ez. Edo zergatik bai, edo zergatik ez. Horregatik da hain garrantzitsua, hizkuntza ohitura finkatzea etxeetan, eta horiek transmititzea, baina modu jolastian, modu positiboan, modu baikorrean, eta ez modu zigortzailean. Laugarren aholkua, erderaz egiteko ohitura aldatu. Ea, badakigu. Familia askotan, harreman askotan, erdera erabiltzen da, horrela ezagutu ginelako, ohituraz eta inertziaz. Batzuetan kostatzen da gehiago, beste batzuetan gutxiago, eta pentsatu behar dugu nola norekin noiz hasi gaitezken ohitura horiek aldatzen. Pixkanaka, baina beti urrats bat aurrera emanez. Eta ez bakarrik gurasoen arteko harremanak, baita ere anai arrebekikoak, aitona monekikoak eta beste senidekikoak. Pazientziaz, baina ekimenez lortzen da.